Eskerrik asko Irati, eta Iratik adierazi du bezala, ibilbide nintzea duia dagoeneko, UEU Jakin eta Usurbilgo udalaren arteko elkarlanak, eta aurreko urteetako esperientzien ondotik, aurtengoari ere ilusioz heldu diogu, nik beti esaten dut, oso erraza dela Jakinekin eta UEUrekin lanean aritzea, oso erraza, gainera beti ikasten dut pilo bat, eta azkenean Usurbilentzako ere ilusio bada, aukera bada, gure herria ere bi egunez, herri unibertsitate baten topakune izatea, eta Iratik aipatu duen bezala, udalgintzan ari garen ontzat, herrigintzan ari garen ontzat, edo Euskal Herrigintzan ari garen ontzat, horre kokatzen dugu gure burua, ezinbestekoak direla gizonetako jardunaldiak, elkarrekin hausnartzeko, elkarrekin aritzeko, eta aurrera begirakoak ere zehazteko, ezinbestekoak ditugula, gure eguneroko herri mozorontan gehatu, patxadaz aritu, etorkizunari begira, ez? Eta ondorioz, nik esango nuke aurtengoak ere, aurreko urteetan bezala, gaurkotasun handiko gaia proposatzen digula Jakin jardunaldiak, eta egitaragua ikusita, esango nuke oso mamitsu, eta seguru emankor, datozela aurtengoak, ez? Kooperatibismo eraldatzailea eskarrongo dugu, ekonomia sozialan eta proiektu publiko komunitario kooperatiboak ardatz harturik, ez. Askotan esaten da, garai konplexuak bizi ditugula, garai aldakorrak bizi ditugula, eta nahiko onartua da, hori hala ikusten dugu eta sentitzen dugu, erronka konplexu horiek erantzuteko dagoeneko ez digutela balio iraganeko errezetek, behar ditugula bestelako errezeta batzuk eta administrazioak ere ezinbestekoa dula bestelako eragile pribatu eta komunitarioekin lankidetzan aritzea erronka konplexu horiei erantzungo balio dugu, ez? Eta esango nuke, azken aldian Euskal Herrian zehar, Euskal Herriaren guze zabal hortan loratzen ari direla, gizarte erronka berriei erantzuteko asmoz, narratiba berrietan oinarritutako elkarlan publiko komunitarioak, elkarlan horretatik ondutako proiektu kolaboratiboak, eta horiei bide eman asmoz, aidala ez, zoru eta elkarlan marko berriak ere eraikitzen, esan bezala anemenka ez. Eta guk Usurbildik arretaz begiratzen dugu proiektu horiei, guretzat ere badirelako proiektu inspiratzaileak eta ezinbestean egiteko modu berrietan sakondu behar dugulako, askotan hitzetik hortzera ibiltzen dugun elkarlan publiko komunitario hori benetan bide eman ahal izateko, ez? Eta askotan hildo berritzailetan, eraldatzailetan, edota hildo urratzaileak ere diren horietan, gertatzen den bezala ere, korapilloak ere sortzen dira, lankidetza publiko komunitario horren inguruan, ez? Hor, badago arrisku bat ere kontzeptua berala sortzeko, kontzeptua berari ere mamia eta edukia kentzeko, eta askotan, hor sortzen dira, eta batez ere igual udalotan ari garenean, gaur egungo arkitektura juridiko eta prozedura administratiboak eta kontutan zeintzuk izan zen diren, hor korapilo juridikoak ere sortzen dira ere korapilo politikoak, ez soilik juridikoak, eta beraz, horretaz ere korapilo horiek ere askatzen hasteko ere momentua badirela, esan bezala elkarlan horiek bide emango badiegu, eta justu, guzti horretaz aritzeko parada eta aukera izango du jardunaldietan, eta horretan ari diren eragile guztientzat gonbita, uste aukera ederra daukagula esan bezala, kooperatibismo eraldatzailea aritzeko, Euskal Herrian inkluso martxan dauden gizonetako egitasmo kolaboratibo eta kooperatiboak ezagutzeko, eta inkluso aukera izango dugu egitasmo guzti horiek ere saretzeko, oinarri bat ere ezagri nahi delako egun hauetan. Beraz, nire aldetik hortxe, hor gonbita, ekainaren 19 eta 20an, Hartzabalen, guzti honetaz aritzeko gonbita.